Herri honek bere etorkizunari begira hiru desafio nagusi ditu. Bata, lehenengoa, bakea eta elkarbizitza sendotzea, konsolidatzea. Bigarrenik krisi ekonomiko honetatik ertetzea eta hirugarrenik eta azkenik guzti hori gauzatu ahal izateko erabakitzeko eskubidearen bermea. Horregaitik hiru desafio hauek baita ere ikerketatik eta jakintza horretatik, ezagutza horretatik unibertsitateak eta zentro ezberdinek kokatu behar luteke beste hiru helburu hauen zerrenda hau bere ekarpenetan ere. Zatik gizarteak danan guztion beharra du eta horregaitik bai bakegintzan ekonomitikan ertetzeko enpresarekin behar den uztarketa, unibertsitateak eta enpresa behar duten uztarketa, zezanik ez solidaritza konzeptuaren garapena eta baita ere herri honek bere etorkizuna erabakitzeko eskubide horren egikaritza aztertu daiteke eta ekarpenak ere sartu daitezke eta hartu daitezke unibertsitateatik. Horregaitik pentsatzen dugu gizarteak bere bizkarrezurrean daukan jakintzarako eta ezagutzarako guzti hori helburu horien mesedetan jarri behar duela.